Gabon Jaun Andreok, Euskal Herritik abiatuta Espainiako gorteetako hauteskunde kanpainari begiratu behar diogu, oraintxe bertan hasita. Zuen zain gaude. Berehala gatoz. Zure txartelaren mugimendua konsultatzeko hemen egiten da orain. Hemen eta hemen. Diruaren berri jakiteko honela egiten da. Eta zure kontuak eta txartela gestionatzeko honela eta honela. Dena berdin. Dena berri. Eguneratu laboral kutxaren apa. Azazkal kolorge bat ontxoen lehen seinalea izan liteke. Dr. Xolek ontxoen kontrako Dr. Xol tratamendua gomendatzen du. Erabili lima lehen bizi soluzioa azazkalaren gainean ongi zabaltzen laguntzeko. Ontxoen lehen seinaleak aurkituta, ekin ontxoen aurkako Dr. Xolen tratamenduari. Arratsaldero, mendia nagusi turraren aurreko lasterketarik handienean. Suitzako itzulia, zuzenean. Laguniko diguzu. Atera behar dugu argazkia. Zu, Patrick Swayze. E-selfie, ostegun gauean, eter batean. 2 min mota daude. Indartu egiten zaituena eta alferrikakoa. Sufrimendua besterik sortzen ez duena. Ez dut pazientziarik alferrikako gauzekin. Orain, zuk nahi duzunean hasten dira programak. Erabili replay aukera Euskaltelen telebistan. Juego de Tronos, House of Cards. Denok ikusi nahi ditugun telesailak. Zinemarik onenak, kirolak, eiza eta arrantza, musika, dokumentalak. Dena hilean 9 euro bakarrik ordainduta. Invictus, fragrance for men by Paco Rabanne. Halakoak bizitzan behin baino ez dira gertatzen. Parisko eskola, Andy Warhol eta Luz Bourgeois, ekainetik irailera soilik. Ekainaren 26ko hauteskunde orokorretan bozkatzeko, 4 gauza baino ez dira jakin behar. Tokia, zure hauteslekua. Ordua, goizeko 9:00 iluntzeko 8:00. Nortasunagiria, jatorrizkoa behar da, ez fotokopia. Botopaperak, kolore ezberdineko bidaude. Bata kongresurako eta bestea senaturako. Hauxe da jakin beharreko guztia ekainaren 26ko hauteskunde orokorretan bozkatu nahi baduzu. Ministerio del Interior, Gobierno de España. Prestal zaude BBK Live jaialdirako. Arcade Fire kontzertu data esklusiboan. Pixies, Falls, Tame Impala, New Order, M83, Underworld eta beste hainbat talde gehiago. Uztailaren 7, 8 eta 9 Kobetamendin. Bilbao BBK Live, udako jaialdia. Gaztea, 24 orduz dantzan. Classique, Le Mal, Fragrances by Jean-Paul Gaultier. Gozatu uda honetako lehen erromeriaz. Imuntzo eta beloki amoroton. Oholtzan, larun bat gauean, ETV baten. San Miguel Ligaren hasiera. Sevillatik 4. Euskadi Basque Country bandera jokoan. Igande eguerdian, zuzenean. Neri kolesterola jeistea bizitza aldatu zidan. Bai, ala da. Kolesterola altua denean, aitzakiak astu eta konfiantza izan behar dugu funtzionatzen duenarekin. Hoixe, Danakol. Badakik hemen Danakol dela baloratuena. Iñaki, beste ezer ez du kolesterola hainbeste jaistea. Neretzat honena dut. Horregatik gomendatzen diat. Ezer Danakol bizitza bezalakorik. Izan konfiantza, gomendatuena da. Badakizu, hemendik aurrera, kafetegietan Fortaleza Excellence. Excelente. Berriro Ramon, Excellence, Excellent. Iaiz tipu ahí.
Gabon jaun Andreok, Espainiako gorteetako hauteskunde kanpainak irauten duen bitartean gure ohikotik urrundu egingo gera apur bat. Gaur kazetari eta politikologoak lagun kanpaina horri begiratuko diogu, baina seguru aski Europako etorkizunarentzat erabakigarriagoa izango den erresuma batuko referendumari ere begiratuko diogu. Datorren astean alderdi politikoetako ordezkariek hartuko dute gure maila eta Euskal Telebistak kanpaina honetako eztabaida debatea eskainiko dizue. Pilar Kaltzada, Mertxe Izpurua, Fermin Erbiti eta Eguzki Urteaga prest daude gaur behintzat azpimarra gehiago, asteartea da eta. Eta esan bezala hauteskunde kanpainari begiratuko diogu, Eguzki Urteaga Gabon, Pilar Kaltzada Gabon eta ongi etorri, Mertxe Izpurua Gabon eta ongi etorri, eta Fermin Erbiti Gabon eta ongi etorri zuri ere. Gaur arratsaldean jakin dugun Navarra Telebizionek ez dituela bere debatetan Euskal Herria bildu eta geroa bai hartuko, ziurrenik eta dudarik gabe hauteskunde batzordeari galde eginda eta aurreko hauteskundeetako emaitzak kontuan izanik gauza normala litzatekena, baina askotan alderdi erreferentzialei ere eta tokia uzten zaialako debatetan, Fermin. Hala izaten da, eta nik uste dut horremanen duten, edo abertzalei gonbidapenik ez luzatzeko arrazoia, edo aitzakia izanen dela, azken hauteskundeetan ez zutela eserlekurik lortu, hori hala da, 2011an, gogoratu behar da, eskaino eserleku bana lortu zutela, telebista hau pribatua da, eta ez dakit bere... Edo zen kasutan, diru publikotik ere jasotzen du pribatua izanagatik, ez da? Dudari gabe, azken urteetan nik uste nahiko jaso duela, orain aldaketare bat izan da, Nafarroan beste telebista pribaturen bat dugulako, Nafar Telebista sortu zen, eta horrek esan nahi du, dirua banatu egin behar dela, eta, hala da. Ez dakit. Nik uste dut gaina, abertzalen iritzia kontuan hartzekoa dela, interesgarria, ordezkariak izan dituzte Madrilen, egia da azken hauteskundeetan, ez zutela lortu, baina hori Navarra Telebizionen erabakia da. Gaur arratsaldean jakin dugun albistea izan da hori, eta horregatik akarrena izan dugu mai gainera, hauteskunde kanpainari begiratu nahi diogu, Euskal Herritik abiatuta, Eguzki Urteaga, ez dakitola kolpe batean ze balorazio egingo zenuke orain arte ikusitakotik. Aurreko hauteskunde kanpainan ikusi zen telebistek zerrenoko protagonismoa lortu zuten, kasu honetan naiz eta kanpaina laburragoa izan, antzeko zeozar ikusten da eta horrek mesede egiten die alderdi nagusiei, eta horrek planteatzen duen arazoa da Euskal Agendak ze toki daukan eta ze presentzia eduki dezaken bai diskurso politikoan, bai proposamenetan, eta uste dut erronka nagusia bereziki alderdi abertzalentzat hori dela. Pilar Kaltzada. Telebistak behar bada dagoen arazo hori amplifikatu edo egiten du, baina esango nuke oro har eta kanpainari dagokionez telebista eztabaidak alde batera utzita ere esango nuke bertako alderdiei asko kostatu egiten zaiela eta asko kostatzen ari zaiela hain zuzen ere bertako agendaren berri eman alizatea presio ikaragarria dagoelako eta hain zuzen esango nuke horretan egiten ari dela alegina eta ezakit noraino lortzen ari den. Kostatzen zaiten benetan neurtzea noraino lortu duten edo lortzen ari diren jendeari egiazki azaltzea zertan datzan bertako politikagintzatik orain egun hauetan egiten ari diren eskaintza. Zertan datzan eta zer egin daiteken Madriden eta Madriden zertarako behar dituzten ordezkariak konbentzitzen ere bagian zailtasun handi xamarrak alderdi abertzaleak behintzat. Bai, eta erronka hori da, ez? Azken finean Madrilera zertara jun behar deun eta hortaz konbentzitu behar dute bere hauteslegoei, ez? Nik uste garrantzizkoa dela, eta egia da, azken aldi honetan 6 hilabeteko tunel batean bezala ibili garela, oraindik hauteskunde batzutatik ez garela atera, eta segidako zerbait izan dela, ez? Orduan, azken hilabeteotan etengabe egon den argudioa politika eta hauteskundeak izan dira, beraz, egon daiteke karga negatibo pixka bat alde horretatik, baina, nik uste esfortzu bat ere egin behar dutela, eta noski Espainiako hauteskundeak dira, eta
eta beraiek deitzen duten periferiari aparteko kasurik ez die bat ere egiten, ez? Edozein kasutan alderdi batzuentzat periferia oso garrantzitsua izan da aurreko hauteskundeetan eta segurazki hauetan ere izango da. Hitz egingo dugu Espainiako alderdi politiko nagusienez, hitz egingo dugu atzo Espainian egin zuten debate garrantzitsu horretaz, baina apur bat Euskal Herrian jarraituta nik pentsatzen dut neurri batean Araba, Bizkaia eta Gipuzkoari dagokionez, Nafarroan duela urtebete egin zituztelako diputazioa aukeratzeko hauteskundeak, udazkeneko erronkak eta udazkenean izango diren hauteskunde autonomikoak ere eragina izaten ari direla, batez ere Espainian gobernua lortuko ez duten alderdientzat, ez? Nik esango nuke nabarmen, sentsazio hori ere badaukagula, aipatzen zenuen tunel luzea, ez dakigu tunelaren erdian edo nun gauden egia esan, argia ikustea oso zaila delako. Argi hori ekainaren 26an ikusiko dugula uste dezakete batzuek, baina gero berehala beste tunel bat egituko saio horri. Nik esango nuke kanpaina luze, lehendik ere oso luzeak izaten ari ziren kanpainaren beste luzapen bat edo bizitzen ari garela. Eta zaila dela ulertzea momentu honetan bertako alderdiek nun duten begia jarrita. Badakitelako begi bana ipini behar dutela deialdi bakoitzean. Esango nuke beren agendak ikusita, proposamenak eta ikusita, pixu are handiagoa ematen zaiola udazkenekoaren bezpera hoietan sendo iristiari, eta Madrilgoak gehiago ematen duela behintzat, ez dut esango berotze bat denik, baina bai posizio horrek beste ondorio batzuk izango balitu bezala edo ikusten ditut alderdia gainera, ikusita oso zaila gertatu dela erabili alizatea lortutako botu kopurua Madrilen negoziatzen jarri direnean gobernua osatzeko, beti esan izan da lortu behar dela indarra bertara joan eta ahotsa izateko, ni horrekin erabat ados nago, baina ikusi dugu zailtasunak han ere badaudela eta hilabete hauetan pareta handi bat ikusi dugu. Euskal Herria Bildurentzat zailtasunak handiak izan dira, publikoki behintzat, inolako deirik ez duelako jaso, inorekin hitz egiteko besteri da, gero hemizikloan, zer nolako tratu eman zaion alderdi batzuren aldetik, nolako txaloak izan dituen denbora askoan ikusi gabekoak, baina deitu ez dute deitu, eta Euskal Alderdi Jeltzalearekin ere, apenas onelakorik. Zuk esan dezu nun dauden begiak jarrita, beste begirada bat ere egin dezakegu, ez da alderdiek nun jarri dituzten euren begiak, kanpaina hasteko adibidez danak Arabara joan da, beraz badakite Araban zerbait badagoela jokoan, gero badaude aldagarri batzuk ez dakidanak zenbat eragiten ari diran, Gipuzkoan adibidez Errauskailuaren eztabaida plazatara eta ondoren Urgulmendira eramandakoa ze eragin izaten ari da honetan guztian, badaude hainbat kontu, kanpaina honetan Euskal Herrian ere kontuan hartu beharrekoak. Bai, eta gauza desberdinak ere badaude, hau da, aurpegi batzuk ere aldatu dira, naiz eta abenduan hauteskundeak izan, eta errepikatu orain, aurpegi berriak ere badaude, eta hori ere, beti beste, ez dakit bizitasun bat edo ematen dio, ez gauzari. Eta egia da gauza gertatzen ari direla inguruan, ez? Arabakoa, bai, segurazki 4 eskainu direlako, eta 4 horiek nahiko muitu daitezkeen zerbait, edozein aldaketa txikiak eragin handia izan dezake, ez? Eta Gipuzkoan, ez dakit Errauskailuak momentu honetan kanpainan gaude eta kanpainan egon gara, baina, nik uste dut intensidade handia hartzen ari dula, pixua handia hartzen ari dula, batez ere gizarteratu den gai bat izan delako, ez? Eta momentu honetan, nik uste dut teknikoki sartu diren faktore batzuk kontutan hartuta, adibidez medikuak eta osasunaren faktoreak sartuta horrek indarra hartu duela eta benetan kezka hori pixka bat Errauskailua egingo den inguru herri horietan kokatua balin bat zegoen ere zabaltzen dijoala eta pixu hartzen ari dira. Eta naiz eta Errauskailuaren ingurukoak ez dagozkion hauteskunde honi azkenean, kanpainera dana olioa bezala banatu egiten da normalean, ez da? Hor, 2 elementu daude batez ere alderdi abertzalentzat. Bata da nola lortzen duten propioak zaizkien tematikak plazaratzea eta Errauskailuaren kasua hori gehiago lotuta dago diputazioaren kudeaketari
politikari, eta orduan ez du zerikusirik hasiera batean mintzat hauteskunde orokorrekin, baina edozein kasutan baliogarria izan daiteke berriz ere fokoa lokalizatzeko eta bertako problematiketan jartzeko. Baina iruditzen zait, alderdiek ere saiakera bat egin beharko luketela herritarrak beste modu batera konbentzitzen eta kanpainak beste modu batera antolatzen. Lehen nahi badut, telebistak zer-nolako inportantzia zeukan. Eta nik azpimarratu nahi nuke, adibidez, Obamak egin zuena lehen dabiziko kanpaina elektoralean, non bi estrategia uztartu egin zituen. Bata izan zen sare sozialena, eta beste aldetik atez-ateko lana. Ez bilketa, baizik eta lana. Eta orduan bere estrategia zein zen. Zen, saiatzea herritarrak konbentzitzea, eta herritar bakoitzak beste bere inguruan beste 10 pertsona konbentzitu bat zituen. Eta hola, efekto multiplikatzaile bat lortuz. Horrek zer erakusten zuen? Ezerke ez duela ordezkatzen harreman zuzena pertsona bat benetan konbentzitzerako orduan. Bestera ze gertatzen da, konbentzimendua oso superfiziala da. Eta orduan, volatilitatea arriskua askoz ere handiagoa da. Hori ikusi dugu, abenduaren 20ko emaitzetan, non boto trasbasak oso importanteak izan diren. Ezker Abertzaleak hori pairatu egin du, 1.000 boto galdu egin ditu, aurreko hauteskunde begiratuta, baina ikusten badugu estadu mailan edo autonomia erkidego mailan boto trasbaseak zenbatekoak izan diren, mugimenduak oso importanteak izan dira. Orduan, iruditzen zait, kanpaina egiteko ereduetan ere, ikusi behar dela beste herri batzutan zer egin den, eta zentzu horretan Obamaren estrategia oso interesantea eta efizientea izan da, besteak beste, bigarren aldiz ere hautatu izateko aukera eskaini diolako. Nik uste dut eraginkortasuna landu egiten den elementu badala eta zalantzari gabe erabat ados nago beste molde batzuk ere badaudela ez bakarrik eraginkortasunari begiratuta, baizik eta politikoki alderdiek hauteskundeak irabazteaz gainera gizartean eragin bat izatea berez hori beharko luke helburua. Ados egonik horrekin ere nahiko beste arrazoi batzuengatik jarraitu egin dut Obamaren alderdiak abian jarri zuen estrategia eta urte batzuk izan ditu eta nik esango nuke hauteskunde kanpaina baino gehiago politika gizarteratzeko estrategia bat dela. Hau da, hauteskunde kanpainan irten zan edo ikusi genuen harremana lantzeko modu hori, baina urte hauetan guztietan eutsi egin diote. Urte hauetan guztietan nik astero jasotzen dut mezu bat, ikusten dut nola grassroot edo deitzen duten sistema horretan lantzen ari diren komunitatearen sentimendua, komunitatearen eragin biderkatzaile hori, informazioa jasotzeko. Beraz, hauteskunde kanpainei begira askoz ere eraginkorragoa izateaz gainera, politikari berari ere beste aire bat ematen dio, eta nik esango nuke politika giltza bera ulertzeko beste modu bat dela hauteskunde kanpaina zaparte. Izan ere, batzutan gertatu izan da Obamari begira edo Obamaren antzeko gauza zenbait egin nahi izan da, batez ere sare sozialak erabiliz eta abar, alderdi politiko zenbait hauteskunde bezperatan jarri direla, adibidez Twitterra erabiltzen ez da, baina, okerrezpaldin banago dakitenek diote bezperatan egindako horrek apenas balio duela ezertarako, eta gainera jarraipenik ez badauka, eta zuk esaten dezuna, luzaro egiten den lan bat espaldin bada, ez duela iaia ezertarako balio. Balio du ez nahi duten efekturako, baizik eta kontrako efekturako, eta kontrako efektu hori ia gaur egun aseguratuta daukate. Horrelako estrategia, momentuko estrategia eta tresna operatibo momentuko gisa hartzen dutenek, seguru eduki dezakete, atzera buelta izango duela eta kalterako izango dela buelta hori eta ikusten ari gara. Ikusten ari gara nola jendeak erreakzionatu egiten duen oso nabarmen. Sare sozialei berebiziko importantzia ematen ari zaie, kanpainan eta telebistaz aparte ere, badirudi zu komentatzen zenun hori elkartrukatze hori, zuzeneko harreman hori, sare sozialaren bidez egiten dela hemen, neurri batean. Sare sozialak oso, multzo jakin baten gana heltzen da. Beste, badao jende asko, erabat almargen bizi dena, guzti horretaz, orduan, hori eren ikuste aztu egiten dela, eta agian importantzik gehiegi ematen zaiola sare sozialeko indarrai, eonin behar da, noski baietz, eta gazte jendearengan seguraski eragina izango du, baina horrekin egiten dezuna da, alde bat, gizartearen alde zati handi bat, kanpoan utzi, ez zure mezua, ez zaila aieitzen. Nik esango nuke, behar bada horretan, akats hori oso nabarmen
egin izan dela aurreko urteetan. Nik esango nuke, oso fenomeno berria da politikagintzaren konparatuta, politikagintzari eragiteko haina oraindik ez du demostratu, hori egia da, oso Twitterrek orain dela oso gutxi 10 urte bete ditu. Gauzak bere kontestuan ipini behar dira. Nik esango nuke azken kanpaina ontan, abenduko kanpainan nabarmen. Baina baita ere, joan den urteko maiatzeko kanpainan ere, nik behintzat beste estrategia garatuagoak ikusi nituen. Hau da, sare sozialak eta gainerako bitartekoak ez dira horren bereiz landu. Esango nuke hibridatzera jotzen dutela eta horrela aprobetxatzen dela medio desberdinaren potentzialitatea. Esate baterako, nola segitzen diren telebista debateak. Telebistak sekulako garrantzia du, baino telebista gehi beste kanal horien osagarritasuna, gehi zuzenekoaren retransmisio. Eta zuzenekoa ere bestera batera egiten hasi denik ezin dugu. Katu nik uste kandidatuak askoz ere formato txikiagoan, herri eta herritarren gana alik eta gehien hurbildu nahian dabiltzala, eta ikusten ditugu osa txikiak egiten ez mitinak ez dakit berea egin duen, noiz baita esan zan irratiak berea egin zuela eta ez zuen egin. Baina tira, ikusi dugu, eta gerturatzen ari direla kandidato bakoitza herritarren gara. Eta oso talde txikiak agian beste remediorik ez dago. Iruña begira erronka izaten zen, garai batean, anaitasunara joatea, anaitasuna betetzea. Eta banaka batzuek aleginak egiten zituzten horretarako nik uste dut, aurtengo hauteskundetan, inori ez zaiola okurritu ere egingo, anaitasunara joatea. Gero, nik esanen nuke oso kanpaina hotza dela, behintzat Nafarroan, faroletan zintzilkari horik ez dago girorik, ez dago autorik, ez dago edabidei begira egineko kanpaina, hori begibistakoa da, sare sozialak ere, baina edabidei begira egindakoa eta profesionetan aritu garen guztio, zer den hori, ez da, argazkia egin, bidali prentxago harra, eta tira, atera daitezela lerro batzuk. Orain gainera, profesioari begira, azterketa bikaina egiteko beste hildo bat ematen duen hauteskunde kanpainak bizitzen ari gara, hau da, iristen dira askotan komunikabideetara, esan dutena, ongi enpaketatuta, eta esan behar dezuna, eta tira, horrek beste eztabaidara baterako emango liguke. Oso interesgarria. Baina nik esango nuke oso lotuta dagoela, ze azkenean komunikabideak, politikak komunikabideak nola ulertzen dituen, komunikabideek noraino politika ulertzeko modu horretan iaia nahi eta ez makurtu egin behar duten azkenean batak besteari eragin bat sortzen dio. Eta espektakularizazioa ez da berria, baina momentu honetan nire kezka behintza da espektakularizazioa dela eskintza bakarra. Ez da orain gertatu den zerbait, baina lehen behintzat beste kanpaina batzuetan, nire buru entzuten dut ematen dut arrizarra sentitzen nahi nahizela, lehen hortan, baina bazeuden beste kontaktu bide batzuk. Gaur egun kontaktu bide bakarra gelditzen ari da, eta kontaktu bide hori gainera erabat domestikatuta eta erabat pautatuta, segunduka, minutuka, tarteak, atrillak. Gero jasoko dugu, jasotzen ari garena. Nola nahi dugu gizarte implikatu, mobilizatu, konstiente, erantzule, baldin eta eskaintzen zaiona, erabat pildoratan neurtuta eta kontrolpean baldin badaukagu. Nola baita freskotasuna galduta, ez da neurtuta. Agian dana oso previsiblea delako ere. Hori ere bada faktore bat, denok dakigu norbaitek zer esango duen eta besteak zer esango duen, eta ez dakit, sorpresari oso tarte gutxi, uste zaio, bai eztabaidetan, bai planteamentutan, nahiko jakina da dena. Baina edozen kasutan, hori pixka bat Pilarrek esan duenaren naritik, komunikabideok ere pixka bat joko egiten dugulako utziko ez da. Horrengoz, katxispa pixka jarri duena izan da alde horrek eman du, baina irratian entzundet eta egia da irratian entzunda orain dikan gogorrago egiten zaizula. Ze esatez duen, alderdi popularra alde. Alde. Eguzki, aspaldi ez daitze egiten zain, bai. Komunikazio estrategia gaur egun integrala dira. Batzen dituzte azken binean eremu ezberdinak sare sozialak izan dituzela, mitinak ere baina, mitinak gero ez da gehiago editatuta daude, eta batzutan alderdiek beraiek editatzen dituzte irudi horiek, gero, sare sozialetan, komunikabidei begira saldu alizateko, ez?
Orduan, hori uste dut alderdi gehientsuenek ja barneratu egin dutela eta estrategia integral bat proposatu egin dutela. Galdera da komunikabideok hori onartu behar dugun, ala ez? Hori beraiek egitea, gaila pelikula ez. Eta hori zen bigarren puntua. Eta zen preseski, iduritzen zait, Hego Euskal Herrian oroar, bertako komunikabideek oso kontraprogramazio gutxi egin dutela. Alegia oso lerrokatuak izan direla azken finean Madriletik eta bereziki A3 Media eta La Sextak inposatu duen ereduarekin, bai formatuari dagokionez, bai tematikei dagokionez, eta ikusi da hemengo komunikabide asko ere lerratu egin direla eta saiatu direla gauza bera egitean, baina hemengo tokearekin. Ez da benetako kontraprogramaziorik egon bertako ikuspegia, eredua inposatzeko. Horrek denbora eskatzen du, ez da egun batean egiten den kontu bat, ez da aste batean edo bitan egiten dela, baizik eta La Sextaren eta A3 Mediaren estrategia azken 2 urteetako izan da. Eta suposatzen du, astero azken binean, eredu propio bat, hildo editorial propio bat garatzea eta mantentzea, nahiz eta berroda hasiera batean audientziak ezain altuak izan. Hori iruditzen zait, hemengo komunikabideak gutxi egin dutela. Eta horrek ze suposatzen du, besteak beste, La Sextak, A3 Mediak inposatu dituela bere ereduak, bere planteamentuak, bere problematikak, eta hemengo alderdiak baita abertzaleak ere lerrokatu egin direla maila batean. Lehen aipatzen zen adiaz, EH Bilduk bere posizionamentua eta bere hautagaiak ere aldatu egin dituela. Hori abiatzen da planteamentu batetik, eta da bere hauteslegoaren zati bat Podemosera joan egin dela, ez? Eta horren aurrean bi estrategia daude, edo norberaren eredua defendatzen da, edo saiatzen da bestea imitatzen, edo bestearen antzekotasun bat eskaintzen. Zuk uste duzu EH Bilduk imitatu egin duela Podemos? Saiatu da hurbiltzen, matute bat aukeratu izana, ez da kasualidadea. Araban zerrenda buru aukeratu dutena da, frackingaren aurkako borrokan pertsona esanguratsu bat. Ez da perfil abertzalea landu, baizik eta ikusi da Podemosen gandik zein izan daitezken perfil kompatibleenak edo hurbilenak azken finean hori lortu alizateko. Eta azken ohar bat, asko hitz egiten da komunikazioaz, asko hitz egiten da esare sozialetaz, baina non dago sakoneko lana, eguneroko lana, jendearekin egiten den konfiantzazko lana, jendea konbentzitzeko, sinesgarritasuna lortzeko. Iparraldean, goratzen naiz, Alain Iriartek esaten zuela, izugarrizko garantzia ematen ziola, hautesleek beregan konfiantza edukiz ezaten, eta konfiantza hori etzela traizionatu behar. Horrek ze suposatzen eguneroko lana dela, asteroko lana dela, sinesgarritasun hori lortzeak denbora eskatzen du, baina behin lortzen delarik askoz ere egonkorragoa da. Iruditzen zait gaur egungo komunikazio fribolo horrek eragiten duena da izugarrizko volatilitatea, frivolizazioa politikarena, eta horrek fragilizatu egiten ditu alderdi politikoak. Zeren, egun batean, portada daukan gaia izango da bat, baina biharamunean diferentea izan daiteke. Eta horren menpe egoteko arriskoa daukate alderdi politikoak. Eta zentzu horretan nik alderdi politikoak zertxoa galduta ikusten ditut, eta beldurtuta aberria zein izango den egun batean edo momentu batean nagusituko den gaia eta nola posizionatu horren arabera. Ados egonik ere, aipatutako gauzaia esango nuke gehienekin, ez dakite alderdi politikoen hauzia den bakarrik, esango nuke gizarte tendentzia baten aurrean gaudela. Jadanik ez dago masa mugimendurik, ez politikan, ez sindikalgintzan, ez kulturan, ez oso adibide gutxi ikus daitezke, eta orain arte ezagutu dugun politikagintzak entzuten zion garai orain arteko gizarte molde batin, harremanak horrelakoak ziren, konfiantza, gaur egun konfiantza, gaur egun mugikortasunik ez da ikusten inun. Fidelidade hori alderdi politikoek beren jarduna fidelidadearen gainean eraiki izan dute tradizionalki, gaur egun ikiragarri garesti da, maila guztietan eta ez bakarrik politika gintzan. Behar bada gakoa izango litzateke asmatzea, tendentzia horien arabera nun dauden helduleku berriak, eta hoiek jorratzeko orduan ez traizionatu norberaren posizionamendua, baina nekez mantendu ahal izango da orain dela 2-3 hamarkadako moldea, jadanik
olakoa ez den gizarte bati eragin nahi baldin bada zaio. Nik uste dut evoluzio hori nahita ezkoa dela behar bada, eta hortan erabat ados nago, ez dugu asmatu eta oso errez joan gara espektakuluaren besoetara pentsatuz hor egiten dela guztia. Eta, profesiokoak gara hemen denok. Eta behar bada gure telatuaren kontra pilota botatzea da, baina komunikazioa estrategikoa, ala operatiboa oso importantea da, baina politika ez da komunikazioa, eta nik ez dakit hori zenbait alderdietan garbi daukaten. Nik uste politika komunikazioa ere badela, baina igual ez hainbeste marketinga, eta nik uste marketinga dela egiten ari dena zenbait momentutan. Eta alderdi politikoek oroar badute horrelako tendentzi bat, eta momentu batzutan ridikulua rozatzen dutena, nire ustez, eta edukina galtzen da. Hor edukina galtzen da. Jakina. Herritarrek nahi dutena da, gaur egun dauden erronka eta arazoei zernako proposamen zehatz konkretu eta sinesgarriak proposatzen diren. Azken binean, langabezia estatuari dagokiona, ez 21%ko balin bada, hori benetako arazo bada, ez da komunikazio arazo bat, azken binean, arazo horiei ze erantzun politiko ematen zaie. Eta iduritzen zait, erantzun gabezia hori gordetzeko komunikazioan erortzen dela eta marketingean. Fondo gehiago behar da eta forma gutxia. Izan ere, Euskal Agenda hitz egin dugu lehen, ez da? Eta, gero Espainiako espektakularizazioaren espektakulura joaten geranean eta atzoko debatea aztertzen dugu nuen ikusiko dugu, Euskal Herriaren inguruko biru aipamen izan zirela, baina hori ez nuke esango inundik inora Euskal gaiak mai gainera eramatea denik. Baina badira, adidez langabezia aipatu duzu, gaur bertan Sestaoko ACBko langileek erabaki bat hartu dute, enpresak mai gainean jarretakoa onartu dute, 153 aldeko boto, 127 kontrako, 12 abstentzio, beraz, kontuan izan gauzak nola izan diren, asteburutan bakarrik lan egingo dute, plantilla erdiak lan egingo du, eta hau da, altzairu gintzak Euskal Herrian bizi duen krisi sakonaren alderdietako bat, Zumarraga izango litzatekeelako bestea. Oso sarri azkeneko urteetan, eta Espainiako gorteetako hauteskundeetara begira jarrita hitz egin izan dugu Euskal Gatazkaz. Momentu honetan ez dakit zer da oso ondo Euskal Gatazka eta gai garen hori definitzeko ere. Baina baditugu zenbait gauza, sarri esaten dugunak, Espainiako gartzeletako giltza Espainian dagoela. Atzo bertan jakin genuen, Gorka Frailek Espainiako Auzitegi Nazionalari mingainean minbizia duelako Euskal Herrira hurbiltzea eskatu, eta ezezkoa eman diola Auzitegi Nazionalak, ez da, bereiek diotenez, sarritan, presoi eskatu izan zaizkien, baldintza guztiak betez. Badaude, gai asko, eta 3 aipatu ditut, bestea eta 3. aipatuta, nahi badezu eitzen genezake estatusaz, besteak beste erabakitzeko eskubidea ere, aurretik pasazitzeigulako Espainiako goi arduradun izan nahi dutenek hitz egin zutenean, ez da, baina badaude hainbat gai, eta gero arrantza, eta gero nahi dituzuen gauza pila bat, mai gainean jarri daitezkenak, bata bestearen atzetik. Dudarik gabe, nik uste du, atzo Iglesiasek bat aipatu zuen, gora aipatu egin zuen, Euskal Herrian dugun kontu bat, eta inzuzen ere, errenta hori, gutxieneko errenta hori, eta esan zuen, Nafarroan eta Euskal Autonomia Elkargoan badutela, edo erkidegoan badutela hori, eta gora aipatzeko badela, eta badira gai asko dudarik gabe. Nik gauza bat aipatu nahi nuen aurretik, kazetaritza eta politikan herriko harremanez hitz egin dugu. Nik uste dut, badela kontu oso arriskutsua eta neurri batean tristea, alderdietako ordezkariak erredaktore buru bihurtzen direlarik, hori da kontua, eta hori da kazetaritzaren nolabait ere ardura, erredaktore burua ni naiz gu gara, eta beraz kazetaritzak badu, eta kazetariok badugu, eta enpresek badute hor, zeregin bat, dudarik gabe, ezin dute irentsi dena, eta nolabait kontrolatu egin behar dute hori, eta aldi berean kritikatu, eta eraman bere eremura ere, ez dezatela saldu edozein gauza, eta nik uste dut alde hortatik azken urteetan egia da alderdi politikoek eta orogar instituzioek ere komunikazioaz asko ikasi dutela, hori aitortu behar zaie, eta aldi berean komunikabideetan sekulako krisia izan da. Eta kazetariak gero eta gehiago ari dira, alderdietan, instituzioetan, eta baina nik uste dut, badela hor, arazo bat, eta hor, kazetaria bihurtzen ez baldin bada, biztanleriaren ordezkari, alegia, biztanleriak hau jakin nahi du. Zubi edo ordezkari, edo pixkat laguntzeko eta eramateko
mezuak eraman behar diren tokiraino saldu nahi dizuten guztia erosi gabe, eta nik uste dut alde hortatik kazetariok ere badugula zer eginik. Beti izan da, kazetaritza dela botereak argitaratzea nahi ez den hori. Hala balitz, utxik agertuko lirateke egunkariak goizero, ez genuke izango asko eta asko. Eta nik egia esan, uste dut, hor badagoela gako bat, eta profesioari bakarrik ez, gizarte ereduari ere eragiten diona, zuzenean. Zeren, herritarrak informatuta eta nolabaiteko zubilan horretan galdu egiten baldin bada abeetako bat, erabat manipulagarria. Desorekatua dago. Desorekatua guztiz, baina oso hurbiltzen ari gara beste bide batetik iritsiko bagara ere, erabat kontrolatuta egon daiteken gizarte eredu batera. Hori ez da izango nahi handiak erake utzi zigun bezala, beste bide batzuk sibilinbagoak erabiliko ditugu, baina nik uste dut horretan atentzioa ere ditu behar dugula, ez bakarrik profesionalok daukagun ardurarengatik, baina baita ere gizarteak berak. Herritarrek ere jakin behar dute noraino den telebistak erakusten dien hori, egunkarien irakurtzen duten hori, errealitatearen isla, ala errealitatearen isla erabat manipulatua. Ados nago, eta dekodifikatzen ikasi. Politikariek ere zerbait esateko izango dute. Herri honetan dauden hainbat gauza agendan sartzen ez direnean, hau da presoen gaia, aitatu den bezala, politikariek ere izango dute beraien ardura. Komunikabideak ere bai, eta batzuk kaso egiten diote, eta beste batzuk ez. Eta batzuk realitate bat izkutatzen dute, eta beste batzuk ez. Eta horrela bizi gera, bale, ados, baino ordezkari politikoak hor daude, eta hoiek ere jaso beharko luteke. Herriak sufritzen duena, herria pentsatzen duena, herriak sentitzen duena. Kontua da gainera, erabat ados, Mertxorrekin, kontua fokua jarri denez orain komunikabideen nik horretan insistitu egin nahi nuen, espaldidanik buruan da bilkidan kezka importante badalako, baina gainera, esango nuke, ja ez bakarrik bere paper sozial eta hainbestetan goraipatu dugun paper sozial horrengatik. Besteik espada ere leku bat ez galtzeko gizartean. Ze gaur egun, gizarteak bai garatu egin ditu, informatuta egoteko, iritzia partekatzeko, eztabaidak bultzatzeko, beste bitarteko batzuk. Kazetaritzako industriatik erabat aparte. Eta neurri batean, aipatzen zenuen krisiak, nik uste dut baduela zerrikusi handia hori. Monopolioa galdu duela, gaur egun ez ditugu komunikazioaren industriak behar, gertatzen ari dena jakiteko teknologia poltsikoan daukagu, eta hemen maigainan daukagun honekin, telebista batek izan dezaken, irismen haina uki dezakegu guk. Beraz, komunikazio enpresek ere irakurketa hori egin beharko lukete, erabat esplazatuta geldituko ez badira. Eta, nik uste dut, mea kulpa askori tokatzen zaigula, ez bakarrik komunikabidei, jakina, ez bakarrik profesionalei, politikari zerresanik ez, gizarteari ere bai, beresterik gabe, ontzat ematen badiogu eta hotzan begiratzen badiogu pantailari, baino elementu horiek berpentsatu egin beharko genituzke, bestela dinamikak erabateko desplazamendua ekarriko duelako, eta aipatzen zenuen bezala, Fermin, desoreka bat. Eta ez dakigu oso ongi, zerren eta noren esku geldituko garen. Eguzki. Nik beste ertz bati heldu nahi diot, eta preseski lehen industria aipatu duzularik, ArcelorMittalekin zegertatu da, azken aste eta hilabeteetan, non azken finean bere estrategia izan zen besteak beste altzairugintzako hainbat enpresa lokal erostea, ia situazio monopolistikoan egotea Europan, eta horren ondorioz gero bere baldintzak inposatzea. Ikusi zen Florenzen zegertatu zen Frantzian, orain kasua errepikatzen ari da, Zumarragoko itxiko da, ACB-ren kasuan beretako txantaje bat egin zaie langilei, lankarga asko jetxiz, asteburutan lan eginez. Gainera Euskal Jaurlaritzari inbertsio jakin batzuk ere eskatu dizkiote. Hori da, ertzantzak bermatu zezan segurtasuna, alegia, hor badira baldintzak eta hor indarreman politiko batetaz ari gera. Baina horrez gain, lehen Euskal Agenda aipatzen genuen, galdera da, zein da instituzioek eta alderdiek daukaten politika industriala? Zein eredu daukate? Azken finean, Eusko Jaurlaritza kasu honetan pasatu denbora guztia ardura kanpoari botatzen. Elektrizidadea garestiegia da, ardura Espainiako gobernuarena da. Txinako altzairugintzaren kompetentzia desleiala dator, Europaren falta da. Alegia, baloiak beti kanpora botatzearen joera egon da. Eta industriak hainbeste historikoki garrantzi eduki duen lurralde batean, iruditzen zait, eutsi behar zaiola galdera horri,
eta eduki behar dela ikuspegi nahiko argi bat eta estrategia oso zehatz bat jakiteko zein den garatu nahi den politika industriala, ez orain bakarrik emergentzia egoera batean gaudelako, baina baita urrengo 5-10 urteetan zein den. Eta nik ez instituzionaldetik eta ez da alderdi politikoen aldetik ez dut plan edo ikuspegi koherente eta zehatz eta sinesgarririk ikusten. Edo zen kasutan, orain Espainiako gorteetako hauteskundei begira gaudela, Espainiako instituzioek ere ez dute erakutsi, ez energiaren prezioan gora bera ertain egingo zuten, eta ez ezer, Soria ministroa etzan joan Bruselara, eta orain ja ez dago Soria ministrorik, aztu baldin bazaigu ere, dimititu zegoelako Panamako paperak tarteko, ezta? Beraz, atentzio ematen didana da ere, hain bere baitan Euskal Herrian nahi duen Espainia horrek ere, ez duela inolako urratxe berezirik egin ez Altzairuaren kasuan, eta ez beste kasu bat. Horrek erakutsi dezake, behar bada, historikoki, agian gobernu zentralari etzaio interesatzen Euskal Herriak sektore industrial potenterik eukitzea, eta desindustrializazioa, bere garean frankismoan ikusi zen bezala, agian komeni zaio hori ikustea. Gaur egun ikusten ari gera, garai batean EAEko eta Hego Euskal Herriko sektore ekonomiko askoz ere diversifikatuagoa zen, bazagoen sektore industrial potente bat, ikerkuntza garapenean gehiago inbertitu egiten zen, eta 2008az geroztik ikusten ari da konvergentzia prozesu bat Espainiarekiko. Turismoak gorakada bat ezagutu du, eta aldiz industriak behera egin du. Alegia, soluzioa ez da Madriletik etorriko maila horretan, baina bertan euki behar dugu ikuspegi nahiko argi bat, naiz eta izan soilik bertako interesak eta ikuspegia defendatzeko. Presoak aipatu ditut, soluzioa Madriletik etorriko da? Hor badago arazo bat maiz aipatu izan duguna, eta da Ezker Abertzaleak eta ETAk bere garaian unilateraltasunaren apostu egin zuela, esperantza zen, besteak beste, denbora joan ahala, politika penitenziarioan, malgutze prozesu bat egongo zela, hori ez da ikusi azken urteetan, eta horrek eraman du, Ezker Abertzalea eta presoen kolektiboa, bere estrategia eraldatzera, moldatzera, eta besteak beste, legediak eskaintzen dituen zirrekitu guztiak erabiltzera. Eta esan daiteke, hor bai egon dela azken aste edo hilabeteetan aldaketa bat, besteak beste, fiskalia, akusazioa eta defentsaren arteko akordio batzuk egon direlako, eta gutxienez saiestu da preso edo pertsona berriak ez daitezen kartzelan sartu. Eta pixkanak bada ere, presoak atera egin daitezen. Zoiz iruditzen zaizue? Aurre ikusten diren datuekin hori aldatu daitekela datozen 4 urteotan, edo premiazkoa edo preciso izango dela beste mota bateko gobernua, edo aldatuko dela besteak beste erremediori gabeko kontu bat izango delako, Fermin? Nik uste dut, azken hilabeteotan zerbait lortu dela, eta ikusi dugu, presoak eta ziderela zerretoiek erabiltzen, baina nik uste dut giltza Madrilek daukala, hori begibistakoa da, eta Peperen edo behintzat Rajoiren jokamoldea ikusita, azken urteotako ikusmoldea ikusita, ez dirudi alde hortatik aurrera egiteko prest dagoenek. Eta nik uste dut, askotan esan dugu hemen ere, zorionez, orain dela 5 urte eta giltzari utzi ziola eta baina badira konpondu beharreko gaiak eta dudari dabe gai nagusienetakoa presoena da. Eta Madrilen gobernu aldaketarik ez baldin badago, nekez ikusten du soluzioa epe laburrean. Gustatuko litzaidake ez dakit ikorrago hitz egitea, baina nekez. Eta bestalde nekez ikusten dut alternatibarik Madrilen, hori ere. Mertxe. Bai, Pepek ematen duena badakigu zer den beraz hauteskunde hauen ondoren gauza errepikatzen bada, eta azkenian Pepek jarraitzen balin badu gobernuen, nahiko egoera berdintxuan egongo ginateke, eta orduan gelditzen den irtera bakarra presoen gaia soluzionatzen juteko rekursoak eta neurri legala jartzea da, eta Estrasburgoraino joatea, eta ia horrela hainbat gauza gaur egun aintzat ematen dianak eta molda ezinak dienak, edo muitu ezinak dienak, ia mugitzen direnez. Baina, espero ezagun, ez dakit, horretan ere, baikor izan nahi nuke, ze presoen gaian bezala, beste hainbat gauzetan ere, nik uste aldaketa bat gobernuan, Espainiako gobernuan, desberdina dela, segun eta zein dagoen, onura gehiago izango genituzkela. Bai, maila horretan, nik azpimarratu nuke ere, Euskal gizarteak, bai gizarte zibilak eta bai bereien ordezkari politiko eta sindikalak paper bat jokatu dezaketela. Adibide gisa hartu nahi nuke Baionako adierazpena. Ikusten delarik zer nolako adostasunak lortu diren, eta dokumentu hori zehaztasunarekin irakurri ezkero, gaur egun ikusten da alderdi abertzale batzuk ez daudela hortan ere. Iparraldean,
aspaldiko 20 urteko gobernantza berriaren ondorioz izugarrizko adostasunan lortu dira. Eta hori sinatu dute ez bakarrik Euskal Herria baik, baina baita ere Alderdi Sozialistak, zentro eskubiak ere sinatu du, bigarren sindikatua den CFDTek, alegia adostasun oso zabalak izan dira. Eta momentu batetik gora horrelako adostasun batzuk lortzen badira hemen, Espainiako gobernuak pauso batzuk eman beharko ditu. Naiz eta izan justizia transizionalaren bidetik. Baina eman beharko ditu. Zeren bestela itxoiten badugu alternantzia Madrilen, agian gertatu diteke, Podemos eta PSOek elkarrekin gobernatzen badute, egon daitezke moldaketa batzuk. Gertu ikusten duzu iparraldean alderdi politikoen artean hainbeste urte eta gero lortu diren akordioiek eta akordioiek eman dituzten Baionako dokumentu bezalakoak emateko gertu gaudenik Araba, Bizkaia, Gipuzkoa eta Nafarroan adibidez? Nik uste dut hemen dagoen tentazioa da uste izatea denborarekin dena konpontzen dela. Denborak zauri batzuk konpondu egiten ditu, baina iruditzen zait iparraldetik ikasi dezakegun elementuetariko bat da hortarako behar direla dispositiboak eta prozedurak. Eta hori antolatu egiten dela, fomentatu egiten dela, egituratu egiten dela, eta pazientzia eduki behar dela. Baina denborak bakarrik ez du dena konpontzen. Aski da ikustea adibidez, gerra zibilaz geroztik eta frankismoaz geroztik, hainbat galdera pendiente daudela eta konpondu gabeak. Beraz, denborak bai laguntzen duela, inongo zalantzarik gabe, baina denborari laguntza bat ere eskaini behar zaio, eta hori egituratu eta antolatu egin behar da. Jendeak ikasi dezan elkar ezagutzen, elkarrekin hitz egiten, elkarren arteko konfiantza sortzen, elkarren arteko adostasun puntuak aurkitzen, eta hori lortu daiteke. Baina horretarako jarrera proaktibo eduki behar da. Eta ez jarrera pasiboa. Kultura kontua ere pixka bat badela, uste dut, hau da. Espainia mailan horrelako kulturarik ez dagoela, eta oso desberdina diela harremanak Ipar Euskal Herrian ematen dienak alderdien artekoak, eta inkluso hemen Euskal Herrian. Prezeski, zegoen konfrontazio egoera bat, eta helburua izan da konfrontazio logika batetik kooperazio logika batera pasatzea. Kultura politikoak ez dira 2 urtean aldatzen, 20 urte behar dira. Baina hori erraztu daiteke. Baina hori erantzi behar zaio Ego Euskal Herrian eta Espainiako estatuan kokatuta diktadura baten ondorenean gaudela, oraindik ere ikuspegi historikotik ari bagara behintzat. Baina esan edudana da, hemengo instituzioek, elkarteek, alderdi politikoek eduki dezakete jarrera proaktiboak, egituratu dezakete, antolatu dezakete, jakinda emaitzak denborarekin helduko direla. Baina hori gaur egun egiten ez bada, agian aurkituko gara hemendik 5 urtera antzeko situazio batean. Instituzioak nik uste dut ere ardura handia dutela, presoen gaian nolabait sentsibilizatzeko eta gizarteratzeko. Eta gauzak ikuspegiak ere, ikusmoldeak ere aldatzen joateko jendearengan. Eta hori bai dela nik uste dut instituzioi Jaurlaritzari eskatu behartzaion zerbait. Gizarteari tokatuko zaio segurazki exigentzia hori egite ez. Baina, adibide bat jartzearren, Ibar, nik uste, oso ondo, egiten ari den papera eta jokatzen ari den bezala Jaurlaritzak, egin beharreko zerbait da, laguntza eman behar zaio, egoera injusto batean dagoen persona bada, eta Euskal Herriko semea. Horrelako egoeretan preso asko daude, eta okerrago, eta okerrago ez noa esatera, larritasun puntu batean daudenak. Guzti horiengan Jaurlaritzak pentsatzen aldu, senitartekoekin ez da biltzen, ez balin bada zerbait, esan nahi dut, hor daude, eta dauden egoerak dira, eta larriak dira hainbat egoera ez. Orduan nik guzti horrengan, bai, uste, eskitu hartzaiola, instituzio guztiei, implikazio bat eta gizarte aratzeko arazoa ere. Ibarra ipatu dezunean, Pablo Ibarri buruz ari zera, ongi dakizuen bezala, Heriotzaren korridorean urteak egin dituen Euskal Jatorriko gaztea, eta orain bere kasua berraztertuko dutena. Aizue, Espainiara egingo dugu tarte batean, espektakularizazioa hitz egin dugu, eta, espektakularizazio horren barruan dudarik ez dela atzo bertan egin zuten debateak badauka zer esanik, eta gainera badauka espektakulotik zerbait ere. Bereziki. Nahi baldin badezu, ze impresio hartu zen duten labur baldin bada ere, gero, eduki apur batzutan sartzeko, eta gaurko gai honi erresuma batura joateko bidea egiteko. Debatea luzea eta impresioa edo lortutakoa oso laburra.
egia esan espero nuena, ez nuen gehiago... Ez nuen gehiago espero? Nik ez nuen gehiago espero. Bueno, hor bat zegoen, bueno, tensio puntu hori, eztabaidatzen. Rajoy ikusteak, bueno, baduelako bere puntua, baina, bueno, eztabaidatu ere ez zuten ez egin, goguarekin galditu ginen. Edozein kasutan, oso enpeño indartsua izaten da hurrengo egunean irabazle bat eta galtzaile bat edo erdibidean geratu danarena galdetzea, eta gaur ere, bueno, medio guztetan ikusiko zenuten zuek ere, zen izan zen irabazlea edo etzen izan irabazlea, ez dakitzuek badaukazuen irabazlerik edo baten batek atentzio eman zizuen edo baten batek txundituta utzi zintuen. Nik behintzat gutxien galdu zuena jarriko nuke irabazlea. Eta zure ustez gutxien galdu zuen? Gutxien galdu zuena, ez zeukalako askoz gehiago ere galtzeko, nire ustez Albert Rivera izan zen, Ciudadanos alderdikoak, eutsi egin zion bere posizioari, ez zuen asko galdu. Esango nuke gainerakoek jokoan zeukatenetik pixka bat behintzat galdu egin zutela. Galdu egin zutela. Eguzki zei ditzen zuri? Formatua nahiko enkorsetatua zen, eta horrek etzuen aukerarik ematen benetako konfrontazio bat egotea ideian aldetik. Hala eta guztiz ere, iduritu zait, hoberena niretzako eta diferentzia nahikorekin Iglesias izan da, ez bakarrik formatu eta diskurso telebisiboa oso ondo menperatzen duelako, baizik eta iduritu zaiduelako, bera zeukala pentsakera estrukturatuena, artikulatuena eta dosierrak berak zituela hobetoen menperatzen. Horrik egiten badiogu, jada bere posizionamentua aliantza sistemari dagokionez oso komodoa zela, aurreko negoziaketa fasean alduen guztia egin izan du azken binean, gobernurik ez dadin osatu eta Sánchez ez dadin izan hautagaia, bere helburua zelako sorpaso bat ematea bigarren hauteskunde batzuk antolatzen balira, eta orain nola sondeoek ematen dioten, bera izango litzatekeela ezkerreko alderdi nagusia, eta ondorioz ezkerreko gobernu bat osatuko balitz, bera izan daitekeela lehen ministroa, eskua, behin eta berriro luzatu egin dio zentzu horretan alderdi sozialistari, eta orduan situazio nahiko inkomodoan jarri dute alderdi sozialista eta Sánchez bera. Sánchezen kasuan iduritu zait bera izan dela lauetatik txarrena. Eta besteak beste arrazoi estrategiko batengatik, behin eta berriro erreferentzia egin dio investidura saioari. Esanez, momentu horretan, bai alderdi popularrak eta bai Podemosek elkar egin zutela bera etzedin lehen ministroa izan. Kontua da, ez du ulertu lehen investidura saio bat eta gero, beste aukera bat zeukala 2 hilabeteetan beste gobernu edo koalizio alternatibo bat aukeratu alizateko. Ez dio benetan eutsi aukera horri, eta orduan ikusten da, fase horretan pixka blokeatuta geratuta dagoela, ez? Izan ere, edozein kasutan badauka, orain txagaletuko dizuezuei bioi ere zeirutu zitzaizuen, baina badauzka Sánchezek blokeoan egoteko nahiko arrazoi ere, inkestei begiratzen baldin badi alde batetik, bueno, ez dakit, gauzatuko diran, ez da... Baina, lehen bilabetak nahiko ondo kudeatu zituen, protagonismo hartu zuen... Baina, hori pasada, orain hemen dago. Ez duen ulertu hori da, eta Iglesiasek erran dio debatean, momentu batean esan dio, baina ez gaude gehiago sekuentzia horretan. Eta iruditzen zait Sánchezi kosta egiten zaiola beste fase horretara egokitzea. Dena denera berean, Sánchezek pentsatu dezake, ia gobernu guziek nahi izan dezaketela PSOE berarekin. Koalizio handia txikia eta ertaina egiteko ezkerrekoa eta eskuinekoa nahi dezuna, baina berak hori ere pentsatu dezake, ez? Besteri da, gero bere alderdiaren barruan zer esaten duten, zemaitza lortzen ditun, eta berak jarraitzen duen buruala ez. Baina PSOE, bueno... Baina ez da gauza bera, balin bada zu gobernu buru izateko, ala alderdi bizagarra balin bada, eta aukera emateko azken binean beste bat bilakatu da egin gobernu buru. Eta iruditzen zait, alderdi sozialista egoera horretan dagoela. Baina Podemos eta Izquierda Unidaren arteko pakto horrek aukera eman dio berriz ere iniziatiba politiko hartzea, helburu bat finkatzea eta boto baliagarria ere barneratzea eta bereganatzea. Eta hori azken finean, nik denbora joan ala Iglesiasi ikusten diot, ez nuke esango estadu gizonaren figura, baina bai badauka izaera politiko, sen politiko oso sendo bat. Eta ikusten ari da denbora joan ala. Fermin, ze iruditu zitzaizun zuri? Nire iruditu zitzaidan, horako debate hain neurtua, oso zaila da hortan eztabaida bilatzea eta eztabaidan sartzea, orduan, bueno, ez arriskatzera duaz guztiak eta alde horretik lortu egin zutela. Inork ez zuen deus arriskatu eta lortu egin zuten.
Rajoirena nahiko, bueno, bezakit harrigarria izan zen, baina martiri handia baliz bezala, ze zaila den gobernatzea izu, etxera joan, lasai, baina oso profesiona dauka eta gehiago kobratuko du. Bai, baina hori ere harrigarria da, ez da gizu ez duek, baina oso gogorra da gobernatzea, eta hori politikari agintari batek esatea nahiko lotxagarria da. Sánchezena oso zaila da. Gaina, hemen niretzat arazoa da, Sánchezek inondikan ere ez du Podemosekin paktorik egin nahi. Eta alderdi sozialistak ez du egin nahi. Orduan, 4 alderdi edo koalizio. 2 multzotan. Multzo batean ere ustez, Podemos. Eta beste 3 daude beste toki batean. Ez dago modurik sozialistek behin eta berriro erakutsi dute ez dutela deus egin nahi Podemosekin. Orduan, kontuak ez dira ateratzen, hori ere argi dago, eta tematzea, Sánchez tematu zen bezala Ciudadanosekin, badaki alde hortatik ez duela deus lortuko. Orduan ni Rajoy banintz oso lasai biziko nintzake, benetan, baliteke gero Rajoy ere kentzea, edo Ciudadanosek esatea, bueno, Rajoy erekin ez dugu nahi, baina PP-koa banintz, nik benetan ez dut alternatibarik ikusten. Eta Sánchezek, gainera sorpasorik ez baldin badago, aurrekoan gertatu zen bezala, PSOEk ez du borondaterik hitzarmena egiteko. Baina sorpasorik balego, askoz ez zailagoa litzateke PSOE eta Podemosen arteko hitzarmena, ez da? Nik uste, PSOE 3. balitz. Bai, hor dago alderdi sozialistaren barnean dagoen zatiketa, argi dagona da, Diezek ez duela inundik inora nahi, akordio bat egon dadin Podemosekin, besteak beste, nahi duelako Sánchez bide erditik kendu eta alderdi sozialistaren libertza berak hartu ez. Galdera da, Podemos, Unidos Podemos, bigarren alderdia balin bada, eta alderdi horrek gehi alderdi sozialistak biek elkarrekin gehiengo absolutu ematen badute edo gehiengo absolututik oso gertu alegia 3. alderdi baten sustengoarekin, PNV adibidez, edo alderdi abertzale euskaldun edo katalandar batekin, hola nola kudeatuko dute? PSOE 3. baldin bada. Bai, internoki, eta batez ere konsulta egiten bazaile, PSOEko militantei. Baina ez dute konsultari egin. Hori da, baina hori ere ez badute egiten, kostu elektorala alderdi sozialistak asumitu beharko du, etorkizunari begira. Eta orduan, ez nuke esango pasokizazio arriskua dagoela. Nahiko kostu asumitu du, orain arte, Rodríguez Zapaterok hauteskundeak irabazi zituenetik, botoen erdiak galdu ditu, alderdi sozialistak, 2008 urtetik ona. Botoen erdiak galdu ditu. Momentu honetan, PSOE da gehien galtzeko daukana. Eta atzoko eztabaidan adibidez debatean, nik uste Sánchez zela galtzeko zeukan personarik guazan, behazan, eta gainera nik uste norbait galtzaile izendatu beharko bagenu, bera izendatu beharko genukela. Gainera eske, inkluso fizikoki kokatuta zegoen bezala, alde batea behiratzezun eta beste aldea behiratu beharra zeukan. Eta berari ere bizitzan gaur eguneko egun hauetan eta kanpainan ere hori tokatzen zaio egitea. Haida, barrura begiratzen alderdiari begi batekin eta beste alderdi guztiei besteekin, ez? Orduan eta egia da, nik uste momentu honetan galtzaile ateratzeko arriskuan dagoena bera da, galtzeko gehiena daukana, ez baditu emaitza onak ateratzen, oso onak gainera fusilatu egingo dute, alderdian bukatu da. Eta 3. baldin badan ikustu eta hauteskunde gauan ere kenduko dutela. Orduan, gestora bat izendatu, bitartean, abstentzioari esker, tira, Partido Popularra segidez. Eta atzeko eztabaidarekin jarraituz, gainera, Sánchezek egin zuen gauza bat hasieratik eta nahi harrituta utzi zidan, eta izan zen lehendabiziko esalditik usteet alderdi sozialistarentzat botu eskatu zien sozialistei. Gatu nintzen harrituta, nola egin dezakezu hori, suposatzen da, boto horiek zureak direla, ez? Hoien gana zuzendu zen, ez? Kuriosoa izan zen. Eta gero, niretzako Pablo Iglesias maestro bat bezala ibili zen. Xuxurlatzen zionian, baju, etzala apenas entzuten, baina lortzezun kamera klak beraren gana eramatea, eta Sánchezi fokoak entzea, nik usteet maestro bat izan zen. Iglesiasek daukan arazo bakarra da, pixkat kameleoi egia ere badela, ez? Eta hasiera batean egiten du posizionamentu bat oso ezkermuturrean, eta gero kanpainako azken egunetan sozialdemokrata bezala aurkezten du bere burua. Eta sobera nabaritzen zaio
boterera iristeko gogo hori. Baina, bueno, botera iristeko gogoarena neri grazi pixka bat egiten ditan. Eski hortarako aurkezten dira. Argi da, batzuk beste batzuk baino gehiago disimulatu egiten. Baina ez dute disimulatu beharrik? Ados nago, nire ustez asumitu beharko lukete, eta esan beharko lukete azken minean. Baina nire zaitu duzen gauza berdina. Ezkerreko alderdi batek, eta bera ezkertiarra konsideratzen da, eta gauza batzuk nik usteet eskuinari baino, ez dakit fundamento gehiagokin edo, defendatzea tokatzen zaiela. Eta ez ditu egia da. Osea, gaur egun batean peronista da, eta hurrengo urtean da bolivarianoa, eta hurrengo egunean sozialdemokrata da. Orduan, nahiko komplikazio. Gainontzeko alderdiek ez dakitela erabiltzen bere kontraesanak zein dien, eta bere ambiguotasuna zein dan. Eta hor, bereziki harina ez pentsatzen EH Bilduren kasuan. Iduritzen zait, EH Bildu pixka beldurtuta dagoela Podemosekiko, bai kanpainan aldez aurretik, eta gero ikusita maitzen ostean, eta jada desente jan egin ziola, orduan pixka beldurtuta, tentuz, eta iduritzen zait, jarrera nahiko kritikoa eduki gabe, zeren kontraesanak badauzka Podemosek, eta inkoherentziak ere bai. Eta iduritzen zait, horiek azpimarratu egin behar direla, pixka bat, ambiguotasun horretik ateratzeko, zeren Podemosek ambiguotasun askoren gainean jokatzen du, eta horrek bere espektoa politikoa zabaltzeko aukera ematen dio. Batzar nagusitan, adibide bezala, adibidez, erabakitze eskubidearen inguruan, bai Katalunian eta bai hori da. Pilar, nik esaten duenean, atzoko debatean niretzako Riberak irabazi zuela, aklaratu egin nahi dezu. Bai, aklaratu egin behar dut. Bueno, Rajoy ere oso ondatea. Bai, kontua zergaitik uste dudan hor, zergaitik esan dudan hori, irudipena daukadalako atzoko debatean zentroan, zalantzan dauden botu emailei mezu bat ematera irten zirela danak. Partidu Popularrak badaki zein diren botu emaileak eta horiek segurutzat ematen ditu. Alderdi Sozialistak badaki zein diren, badaki ez daudela mobilizatuta, eta badaki mobilizatu egin behar ditula, berak horregatik lehen da biziko mezua izan zen, zuek etxekok zatozte, ze bestela, eta indarra emanez horri. Iglesiasek badaki zentroan eztabaidan ez oso posizio nabarmenean daukala, irabazetik gobernu aukera izatera falta zaion koska hori. Eta ez dut uste, atzo irabazi egin zuenik espazio hori. Behin eta berriro insistitu zuelako ezkerreko mugimenduan zegoela, bera eta ezkerra. Esango nuke, hor etzuela etekinik atera. Eta aldiz, Riberak oso garbi dauka, karta bakarra daukala. Eta da, zentro horretan, behar bada orainez, abenduan ustezun baietz eta ikusi zuen zelako jipoi hartu zuen. Baina orain behar bada ez, baina berak zentro eskuinaren ordezkari naturala ikusten du bere burua, eta hor jokatu zuen. Eta bakarrik karta horretara jokatu zuen. Bakarrik karta bat ipini zuen mai gainean, eta nik esango nuke, kartarekin irtentzen, nabarmen kartarekin irtentzen bakarra, bere izan zela. Horrek ez du esan nahi, irabazi egin zienik bestei, baina planteatuta zeukan bezala eztabaida, ondorio garbia eta positibo atera zuen bakarra nire ustez bere izan zen, oso garbi gelditu delako zertara jokatuko duen Ciudadanosek. Bera, zentro eskuinan kokatuko da eta hor bisagra dauka. Noizbait behar baldin badu zentro eskerrak hemen nauka, baino bitartean eskuina ondoan nauka eta horrekiko jokatu aldut. Horregatik esaten dut estrategiko, eztabaida bera, beste kontu bada gero kanpaina eta gobernu aukerak eta atzoko debatean nik garbi ikusi nuen hor bat zegoela joko bat eta joko horretan oso ongi, oso eroso mugitu egin zela. Askozaz ere gordinago ikusi izan dugu Ribera PP edo behintzat Rajoyren kontra, iaia barkamena eskatu ere egin zion, esan zionean alde inbertzula. PSOE, ukitu ere ez zuen egin, ukitu ere ez. Bazekin, zein zan bere tokia eta nun zer jokatu behar zuen, ez? Zentzu horretan, irudipena daukat, ondo egin zula jugada. Jugada horrek zertako balio duen? Arrastuik ez. Hori ikusiko dugu, ekainaren 26an, eta ondoren gogunetan gauza bat, 20 minutu edo geratzen zaizkigu saioa amaitzeko, guzkia amaitu, baina erresuma batura joan nahi nuke. Bai.
Rivera oso komunikatzaile ona da, telebistaren aurrean ondo pasatzen da, baina iduritzen zait bere debate guztian preokupatu egia zegoela komunikazioarekin, hainbat tableta agertzen zituen. Zaizkion oso ondo ikusten gainera, tableta dut arriskutsuak bidean telebistan. Zen gehiagi nahiko artifiziala zen maila horretan, eta nik nabaritu diot fondo falta. Dosierrak zehazki mai gainean erortzen zirelarik, eta zentzu horretan lau kandidatuak ikusita fondo gehiena dosierrak hobetoen menperatzen zituena eta diskurtso artikulatu zeukana zan Iglesias bera. Eta gero, ikusi da, Riveraren kontuan, egia da, bere posizionamentu politiko oso komplexua dela. Alderdi bisagra izateaz aparte baina oso argi eta zentro eskuinoeko boto amable hori erakartzeaz aparte eta bere prestutasuna aliantzara iristeaz aparte, bere oferta politikoa pixka bat nahiko pobrea izan da. Oso adierazgarria izan da, Kataluniari buruz eskatu zaiolarik, bera katalandarra izan da. Beste hiru alderdien posizionamentua eta proposamena nahiko argia zen. Iglesiasek proposatzen zuen, galdeketa egitea. Alderdi sozialistak, estatu federala. Eta alderdi popularrak ez ezer aldatzea. Eta eskatu zaiolarik, Ciudadanosen proposamena Kataluniaren zertzen, bazken finean, Espainiaren batasuna bermatu barzela, eta punto. Nahiko pobrea dela erantzun eta oferta eta soluzio politiko gisa. Horrek agieren uzten du, Ciudadanos hasiera batean zergatik sortu zen, eta zen movimenduz soberanistari aurre egiteko alderdia izan zen hasiera batetik. Baina horrek ikusten da azken binean pobretasun bat badagoela oferta politikoari dagokionez. Bat nator guztiz, baina bere oferta politikoa baino gehiago nik saiatzen nintzen azan neurtzen nola manejatu ziren eztabaidan, alegia 2 ordu eta erdiko aukera leiho baten agertuta, bakoitzak urrengo astean zer behar duen lortzeari begira. Eta nik esango nuke ez zehazte hori kalkulatua dela. Gauzak askozaz ere argiago eta gordinago entzun izan dizkiogu. Eta zehaztu espazituen etzekilako zer esan. Kasu horretan bizik eta eztabaidaren kontestuan, debate horren kontestuan, konbenizitzaiolako horren argi ez bustitzea. Busti behar zuenak, busti egin zuelako. Busti zen batez korrupzio kasuetan. Hor, atakatu zituen ia alderdi guztiak, alderdi sozialista, alderdi popularra eta Podemos ere bai. Atake oso gorrak berak egin zituen korrupzioaren inguruan. Kontuz, gobernua bai, baina aldaketa nahi du. Hala erenik, bukatzeko, parentesi bat Maialen uste maldi badezu. Badira, Espainian gauza oso larriak batea aipatu ez zirenak, eta nik uste dut funtsezkoak direla. Eta bada, dudarik gabe, administrazioen zorra. Bilioi bat, baina gehiago, eta hori karagarria da. Eta beste bat, defizita. Irailean, Europatik etorriko dira, eta berze gertatzen den, gobernua osatzen delarik, eta neurriak hartu beharko dituzte dudarik gabe. 2,8% defizita bete beharko luke Espainiar administrazioak, eta inondik gana ezin hori egin. Mozketak izanen dira, eta Rajoik bai insistitzen zuen behin eta berriro, 2 milioi lanpostu berri sortuko zituela. Pixka bate azkenean Felipe Gonzalezen 800.000 lanpostu haien. Noski ekonomiak gora ingo balu, gian hori elitzak hain larria izanen, baina oso egora ekonomikoa oso larria da. Gizarte segurantzaren zulo ikaragarria, eta horrek dakarren arriskua, etorkizunari begira, pentsioekin, eta esan nahi dut, badirela hor arazo oso larriak, eta atzoko eztabaida horretan inork ez deuz argirik esan alde horretatik. Aizue, zein duzu zuek irailean, Europatik datozenean esanez, 20.000 milioi edo 12 edo 15. Ez dakit zenbat, baina holako zerbait izanen da. Eta zein behar duzu, aurregin Europari... Baina seguru aski, lehen esan dagunaren aritik, inorketzuelako zehaztu nahi, hain arantzatsuak zian gaiak mai gainera ekartzea, azkeneko azalako ez da. Nola bai, jotapaxa bat egin dugu. Bai, eske saloiko dantza. Azkenean, horre ikusten ari ginen, eta erakutsi zikutena izan zen, eta nola zein izan zen ondoen defendituzuna bere burua, saloiko dantza horretan, baina... Gaietan murgiltzen ez badira, eta benetako gaiak mai gainean jatzen ez baldin badira, kurioso egin zitzaidan, zitzegitea gai batetaz, nik uste jendeari gehien interesatzen zaion gaietaz, eta zen ondoren zer, hauteskundean ondoren ze? Galdetu ere zitzeien. Zein behar duzue. Hori da, nola osatuko da gobernua. Eztabaidaren lehendabiziko galdera izan zen,
onartuko duzue, konprometituko zarete, 3. bozketa saioa, 3. hauteskunde deia ez egiten. Hortik abiatuta, galdera periodistikoki ere ikusi beharko genukeia. Ze zentzu duen galdera hori egitea, ez da bai hasi baino lehen. Aurkezle batek argi esan zuela, ez da, norekin hitzarmena, eta batek Espainiarrekin hitzarmena, munduarekin. Hor ikusten da, Europar Batasunari dagokionez, kanpainan zehar, Moskovitzi komisarioak, gehiagotan esan du, edozein gobernu izan da ere urtea bukatu baino lehenago, 8.000 milioiko rekorteak egin beharko liratekela. Gutxienez. Urtea bukatu, esan edita gobernu berria osatzen bada, irailean hasten bada, 5 hilabetean 8.000 milioi euroko rekorteak egin behar dira, suposatzen da, osasun arloan, hezkuntzan eta gizarte zerbitzuetan mozketak egongo direla. Gaur egon ez da mozketaz hitz egiten da gastuaren priorizazioaz. Ados, baina azken binean gauza bera da. Eta orduan gertatzen da, Europar Batasunak ez du gehiegi parte hartu nahi izan debate horretan, besteak beste, santziorik ez inposatu zen. Azken 4 urteetan, Rajoyren gobernuak urte bakar batean ere ez ditu defizit prebisioak bete. Eta Europar Komisioak onartu egin dio, behin bitan, luzatu egin dio bizpairu aldiz, eta iritsiko da momentu bat, non bere jarrera askoz ere irrimoago eukiko duen. Zagertatzen da? Europako Komisioa hasi da esaten dagoeneko, legezkan poko ere izan daitekela alako luzapenak eta alako barkamenak egitea, eta ordaindu egin beharko duela. Berez, ala da. Zagertatzen da, Europar Batasunak ere eta Europar Komisioak bereziki jarrera nahiko politikoki interesatua daukala. Alegia, segun eta nork irabaziko dituen hauteskundeak, ez da gauza bera PP gobernatzen badu, ala Podemosek gobernatzen badu. Zeren Podemosek gobernatu egiten badu, Europar Batasunak Zirizarekin gertatu zen bezala Grezian, ez dio inungo oparirik egingo. Eta hor rekorteak exigitu egingo dizkio eta santzioak inposatuko dizkio. PP balin bada, hitz egin daiteke, diskutitu daiteke, EPEak ere luzatu daitezke agian, baina argi da ona da, kontua ez dela bakarrik Espainiaren baitan kokatzen, da Europar Batasunaren baitan. Europar Batasunaren baitatik aterako den erresuma batua edo ez, kainaren 23an bozkatuko dute referendumean erresuma batuko gizon emakumeek, hortarako izena eman dutenek, bide batez esan dezagun, hain zuzen ere hori beste arazoetako bat izan delako. 10 minutu ditugu kontuan buruz hitz egiteko, baina ongi dakizuen bezala azkeneko egunetan ateratzearen aldeko inkestak gehitu egin dira, eta gainera aldea hasi egin da, eta ez dakit nola ikusten duzuen gauza, baina badirudi erresuma batua kanpoago dagoela momentu honetan barruan baino. Argi da hona, azken sondeoak erakusten dute ateratzearen aldekoek 4 eta 7 puntuko abantaila aterako lioketela. Hori da, ez? Sondeoetan akats margena 3%koa da, baina horrek esan nahi du tendentzia inbertitu egin dela, eta horrek erakusten du Brexitaren aldekoek, bereziki alderdi konservadorean baitan daudenak, oihartzun bat lortzen ari direla, ez? Horrek alarmak piztu ditu ez bakarrik alderdi konservadoren baitan, bereziki alderdi laboristaren baitan, zeinek orain arte oso jarrera diskretoa mantendu zuen, Corbyn bera ia ez da publikoan agertu, baina ikusi da, azken egunetan, bai Tony Blair eta bai Gordon Brown ere, atera egin direla, eta gerozta gehiago... Eta Corbyn bera, orain arte hain ongi ikusi ez duen eta hainbeste kritikatu duen Europa horren aldeko aldarria egiten, pentsatzet, kostako zitzaio dela edo nola baiteko zera emango ziola, ez? Agian, Corbyn hobeto da etxean gelditu da egin, zeren hainbeste nabaritzen zaio ez duela sinesten Europar Batasun horretan, non azken finan kontraproduzentera izan daiteken, ez? Hobedu guztea Blair eta Gordon Brownek hitz egin dezaten. Bai, aseratik esan baitzen. Hori da, sinesten dutelako, eta orduan horrek dinamika bat sortu dezakelako, ez? Baina argi da hona da, eta komentatu genuen hemen, badago haustura generazional bat, gazteak maila handi batean, 75ean nahi dute Europar Batasunean gelditu, 75 urtetik gorakoek aldiz joan nahi dute, baina badago beste haustura bat dena soziologikoa. Eta da, goi mailako ikasketa dauzkatenak, hiri handietan bizi direnak, eta soldata onak dauzkatenak, eta lanpostu onak dauzkatenak, Europar Batasunean baitan gelditu nahi dute. Aldiz, ikasketa maila apalekoak, auzo txiroetan bizi direnak, eta prekario egoeran daudenak, eta nahiago dute, Europar Batasunetik atera dain. Eta hori, fenomeno hori, haustura hori ikusten dugu Europar Batasun osoan. Frantzian ikusi da, Austrian ikusi da, beste herri batzuetan ere bai. Eta iruditzen zait, edozein emaitza izan da ere, Europar Batasunak erronka horri
eutsi beharko diola. Zen azken finean, bestela izango da, bai, justu salbatu eginda, baina urrengoa dator. Eta iduritzen zait, Europar Batasuneko eragileek eta batez ere arduradunek ez diotela nahi izan eutsi azken finean galdera funtsezko horri. Esan nahi nuen edozein kasutan gertatzen dela ere, nolabait ikutua geratuko dela bai Erresuma Batua, baita Europa bera ere, eta baita Europa bertan ere, baldin eta Erresuma Batuak Europar Batasuna uzten badu, azken egunetan pixka bat malgutzen hasi den diskurtso hura, ez da kaosa izan zitekena, orain ez da agian nahin kaosa izango, lehen uste komentatu dizu dela, inon irakurri dudala, agian hobea da, ikusten dezunean alako txiri buelta diskursoarena ba. Baina ikusten dut, bazpare, be aukera ere prestatzen ari dela baila diskursiboan, ez da? Ez dezagun jarri urrengo egunean, hemen kalapita edo dena delako. Inkestekin nik kontua handia izango nuke, Erresuma Batuan azkena gogoratu, nola izan genituen hemen bertan eta okeraz banago eztabaidatu genuen horretaz, Cameronena eginak zituen, aldea gainera iragartzen zen eta gero ikusi genuen zagertatu zen. Gehiengo sotze irabazi zuela. Eta usaindu ere etzen egin. Horra, eskutinioa moduak eragiten du, ez? Azken bina, eskutinioa moduak eragiten du Erresuma Batuan, barruti batean lehen alderdi iristen denak berak lortzen duela eskainoan naiz eta gehiengoa ez eduki. Hor referendum bada eta orduan segurazki tarteak ez dira inimportanteak izango, ez? Baina egia da funtsezko elementu badala bai. Kontuz bazpare esan dute, sondeo horiek ere eta inkestek ere balio dezakete oso istua denean lehia artifizialki ere posiziona arazteko, ez da? Eta nik uste dut, hor bertan gizartean ere orain arte zalantza edo bildurrarena ez da horren beste erabili eta behar bada gaurko datuak ikusita hori aktibatzeko arriskua edo efektua ere gerta liteke, ez da? Eta aipatzen zenuenaren bidetik nik ezakit nork duen gehiago ikasteko eta lan egiteko referendun honetan. Erresuma Batua ala Europak, esango nuke bigarrena dela. Ze Erresuma Batua da momentu, Erresuma Batuarentzat Europa problema da. Eta Europarentzat Erresuma Batua problemetako bat da. Orduan, nik uste dut hor baduela ikasbide deixen. Bai, eske aukera nahiko zaila da, esan nahi dut. Arrazoia dezu, zer da problema aipatzea? Claro, Brexita, alde egitea, bildurra handia ematen du, auskalo zer dagoen hor kanpoan, baina Europa aukeratzen dut, orduan ez dakit hor, hirugarren bide bat edo korbini pasatzen zaiena besteak beste ateratzen aldiro, ez duela gehiagik konbentzitzen Europa honen aurrean, aurretik ere esanak zituenak eta ikusi dituen ostean ez duelako konbentzitzeko gaitasun handirik, Fermin. Bai, Murdoch eta egiten ari diren kanpaina ere, aipatuko nuke gaur desan egunkariak atera ditu 10 arrazoi argi Europatik alde egiteko, eta denetarek aipatzen du. Baita Europar armada ere, batzuk pensatzen ari dela Europar armada, eta holakorik ez dugu nahi, arrazoi ekonomikoak, immigrazioak izan duen eragina, eta batez ere soldaten jaitsieran izan duen eragina, eta hori saltzen ari da, baina ez bakarrik Erresuma Batuan, nik esan nuke Europaren krisia, honek ere erakusten duela, Europan badela krisi bat nahiko sakona, nik esan nuke, beste toki batzutan ere, eta nola baiteko Europaren ametsura urtzen ari dela, eta Europak zekartzan tasun haiek, elkartasun, eta horiek guztiak desagertzen ari dela, eta orduan nik uste nahiko kezkagarria dela. Ez dakit ze gertatuko den, baina hala ere, eta merkatuak hasi dira ja kezkatzen, hori ere ikusi eta irakurri dugu, eta... Bai, esaten zuten, eta entzunez bertako eztabaidatan batek esaten zuen, askozaz ere errezagoa zatekela guztia, lehengo izenari eutsi izan baliote. Ze merkatu komunaren aurrean denok oso garbi geneukan, alde, kontra, edo. Gero jantzi egintzen hori bestetasun hori guztiekin, besteak beste batasuna bera ere etorri zen, eta horrek despistatu egin zituen, eta horrek ere, zirrikuteoak utzi zituela nork bere interpretazioak egin, eta horren araberako politikak egiteko. Eta, momentu honetan ez batasun ekonomikoa, eta handik ikusita gainera nabarmen ura deabrua edo litzateke, baina gainerako tasun horiek ez dira garatu eta gainera eztabaida bera agertu da, behar bada momenturik ahulenean Europar
ideal horren garapenean, ez da, egunero egunkaria ikusten dugu eta ikusten dugu zein den Europaren egiazko aurpegia. Beraz, makillaje gutxi aguantatzen du errealitateak. Bai, eguzki. Pasaden astean egon zen artikulu interesante bat, horri oso batekoa, Le Monde egunkarian, non aipatzen zen Europar Batzordea ari dela Brexitaren opzioa benetan kontemplatzen, eta horrek konkretuki ze ondorio ekiko lituzken. Erresuma batu ateratzen bada, suposatzen du bere hainbat lege birplanteatu behar dituela, errebisatu behar dituela, kanpo geratzen bada zein izango da Erresuma Batuaren estatusa Europar Batasunarekiko, estatu asoziatu bat izango da merkatu amankomunaren baitan kokatzen dena, izango da solaskide privilegiatu bat, horrek implikazio juridiko eta bereziki ekonomiko ezberdina dauzka, ze ondorio ekiko ditu horrek alor monetarioan, libraren kasuan, devaluazio oso importante bat edukiko duen, eta ea merkatu finantzieroak atakatu ingo duten. Alegia, hor badaude hainbat opzio jada aurre ikusten ari direnak, eta kalkulatzen zuten 4 edo 6 urte beharko direla desanexio prozesu hori erabat bururaino eman ahal izateko. Zeren, 1970 hamarkadaz geroztik, Erresuma Batua Europar Batasunen baitan sartu denetik, bere hainbat legedi egokitu behar izan ditu, Espainiak edo Frantziak egin duten bezala, azken finean Europar Batasuneko kide egin ahal izateko. Atzera buelta egiten bada, hori guztia birplanteatu eta errebisatu egin behar da. Cameronek berak zioen atzoderan egunez, 10 urteko atzeraldia edo atzerapena izango zutela hori gertatu ezkero. Eta hor, ari dira, hori ikusten, aurre ikusten, eta espero dute Brexita ez dela aurrera aterako, zeren bestela horrek izugarrizko arazo politiko, administratibo eta ekonomiko larriak eragingo ditu. Ikusiko dugu ekainaren 23an izango da hori, eta 3 egun beranduago izango dira Espainiako gorteetako hauteskunde horiek. Fermin Erbiti, mila eskerrik gurekin izateagatik, Mertxe Aizpurua, eskerrik asko zuri ere. Pilar Kaltzada, Gabon eta mila esker eta guztiak eskerrik asko gurekin izateagatik. Jaun Andreok eskerrak zuei ere, gurekin izateagatik. Gogoratu astebete barru, hauteskunde kanpainaren barruan Euskal Telebistak eskainiko dizuen debatea, eztabaida izango dugu hemen. Euskal Autonomia Erkidegoko ordezkari politikoak bilduko dira, eta haiekin arituko gera, hainbat gai eztabaidatzen. Orduan ere gurekin izango zaretelakoan gaude, eta bihar badakizue Suitzako itzuliaren ostean, egunak ematen dituenak azpimarratzeko prest. Gabon pasa. EITB, zure komunikazio taldea.